gara, Ya está. eta aurrera. Gaude, zuzenean. Segituan irratian. Bai. Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, eta ostegunero bezalaxe, udako programazioan ere, sustatuko lagunak ditugu. Teknologia eta euskara uzartzen dituen balbisteak bildu, landu eta partekatzen dituzte sustatu.eusen, eta ostegunetan gurean, Segura Irratian, eta Twitcheko kanalean ere. Egunon, Luistxo? Egunon. Zer moduz? Bueno, albisteak idazten jarraitzen dugu, eta Bai. hemen komentatzen ere bai, eta etorren astean ere ingo dugu, gero portxo batzuk hartuko ditugu, baina sustatuki iraungo du, abuztuan ere jarraituko du albisteak argitaratzen. Primeran. Bueno, Luistxo, eta gaurkorako nondikan hasiko gara? Azken berri batekin edo, agian? Zirkuarekin, gure zirkuarekin. Vale, a ber. Beste zirkua. Beste zirku bat, bai. Iruña Beleiako albiste bat atzo haran egun artean sortu zen, eta da, aurkitu dutelak, zirku erromano bat, erromatarra. Zirku erromatarra ez da karpa biribil bat, da Ben-Hur pelikulan ikusten genuen zaldi lasterketa, gurdi lasterketa egiteko U-formako estadio handi hori, eta halako bat omen dago Euskal Herrian, ez genekien, ez dago biztan, baina egin dute, bueno, Beleian, polemikez aparte, aztarlategi erromatar bat, hiri erromatar bat ere bat zegoen, eta egiten dire induzketak, eta induzketez aparte egin dute, azken 2 urteetan, edo ez dakit epea zehazki zenbat denbora dedikatu dioten honi, baina halako lurrazpiaren azterketa bat induzketarik gabe egiten da, terrenotik pasatzen dira halako tresna batzuk lurrazpia arakatzen dutenak, baita ere dronen bidez eta kamera bereziekin egiten dira beste azterketa batzuk, lidar izaneko laser radar batzuk ere erabiltzen dira oso ondo ez dakidan moduan, eta horrela sortu dutena da mapa bat inguruarena, eta agertu dira egiturak, erakutsiko ditut artikuluan pegatu ditugun irudi batzuk, sustatuko portadan, atzo arratsaldean guardian kargatu guen eta hor dago, eta, bueno, lehenengo, hau da ikusten da honetan, puntu hori batzuk hor marraztu dituzte, hiri oso bat zegoen hor, Arabako hiriburua etzen Gasteiz, hau zen. Zeitzen daukan ere ez dakigu, Beleia toponimo hipotetiko bat dela uste dut, ez? Agertzen dena toki batzuetan eta asignatu zaiona honi. Ondoko herria Iruña oka da, baina Iruña ere Uri izeneko euskal erro hori hiri askori ematen zitzaion, Iruñari ere bai, eta hiri bat zegoen hor, euskaldunek Iruña deitu zioten, eta erromatarrak ez dakigu zelan. Ostraka batzuk agertu zian ustez euskerarekin, baina uste dut horiek deskartatu ditezkela, baina egiturak hor daude, eta ikusteagatik airezko irudietan gero sartuko gara, gozatxo bat erakutsi nahi dizuet. Airezko irudietan ez da zuzenean ikusten, baina delako kombinazio hori, radarra tal, ikusten da, soro batzuen gainean, eta eraikita dagoen, ez dakit, almazen bat. Pabelloi bat, edo bai. Pabelloi bat, zerbait dago hor, eta haren azpian, U-formako egitura hori, ze zirko batek alderdi biribila ukitzen zuen alde batetik, baina bestetik laua zen, eta hortik zaldiak korrika irteteko ikulu batzuk zeuden, ate edo kortinaje edo zerbaitekin, eta holaxe egiten zian, pelikulan bezala, eta egitura hori ikusten da, marraztu dute zehatzago ere bai,
aire indusketa, ez barkatu, ez da terminoaz, indusketa da lurrean sartzea. Bueno, kontua da. Hau aurkeztu dute, baina horrek ez du esan nahi, hor azpian, aurkituko ote dienik, oraindik ez dakite, armailak, ate hoiek, zuhurtzia eskatu dute, Arabako Foru Aldundiko Arkeologia Zerbitzikoek, eta izan daiteke terrenoan, lurrean, utzitako marka izatea ikusten dena, ez Vale. agian harrizko egiturak, hau da, Ados. harriak hartuta, danak hartuta, erabili baldin bazian inguruan herri bat egiteko, Mhm. posible dena, Posible zela, bai. igual oraindikan marka geratzea. Orduan, eta ikusi ditugun beste guztiekin, eta ikusiko da, ez? Uste dut ingo dutela indusketa bat, puntu honetan, eta beste batzuetan ere bai, bueno, aproba batzuk, ez da metro karratu batzuetan, eta behera joan aber zer dagoen, ez? Baina honek urte asko eramango du, baina bueno, niri iruditzen zait, Aurrera pausu bat, bai. bueno, niri emozionantea iruditzen zait. Bai. Iberiar penintsulan omen daude 6 edo 7 zirku, eta orain bat gehiago. Haunque beste bat ere gertu dago, bueno, desagertuta hiriaren hondarren azpian Kalahorra hirian, Bai. eta erromatar garaian hiri baskoia zenura, baskones haiek bizi zian lurraldekoa, eta han ere oso tamaino antzekoko egitura bat dago, eta bueno, eta honez gero ikusten, hau etengo dut, Bai. erakusteagatik, gorago, bueno, a ber, gaizki egin dut. Bueno, esango, berriro partekatuko dut irudia. Bueno, irudi hau, non agertzen dan berriro ere margotuta ze forma zeukan zirko horiek. Hau da, Eusko Jaurlaritzaren irudi baten gainean egin duguna. Eta hau, ja Wikipediara igo da, ze irudi libre bada, eta da, ortoargazki esaten dan, airezko irudi bat, Eusko Jaurlaritza diru kapa desberdinak urte pare batean behin edo berrizten da, egiten da hegaldiak dira, ez dira satelite irudiak, hegaldiak dira, eta ateatzen da. Eta hau kontsultatu daiteke. Eta hauxe da tresna bat inguru honena, eta hemen ez da zer ikusten. Jarri dut, da konparatzaile bat, 2022ko eta 1932ko Arabako paraje hauxe bera. Twitchetik ikusten duzuenok, eta Anetxek ere ikusten du, hor dagoela pabilloi delako hori, zirkoaren hegoaldeko kurba horretan. Revuelta horrek hartzen duena, baina nik ez dut igartzen. Marra moguko bat bai, baina imaginatzen ari naiz lehenagotik. Claro, gertatu daike efekto optiko hori, ez? Nola ikusi dugun, marra hori. Eta dago, beste argazki bat, zaharrena dagoena inguru honetan, 1932koa, pabelloia ez dago, daude solo batzuk, baina hor azpian zerrote dagoen ere, ez dakit, ez? Bueno, kontua da tresna bat dela, hau, interesgarria, Euskadi deitzen dena, eta atzoko albiste, Arabako Foru Aldundiak esatzuten, aireko argazki zaharrak ere aztertu zituztela. Eta segurazki, nik orduan kondenatu nintzen hona, nik ez dute zer ikusi. Eurak behar bada urtez urtekoak errepasatu dituzte, ikusi dute zantzu bat, hemen beste bat han, baiestatu duena, beste tresna batzuen bidez ere ikusi duten hori. Eta, bueno, tresnatxo bat hemen, Geo Euskadi, horren berri ere ematen dugu. Hori da. Eta, bueno, hau aipatuta mapekin jarraituko dugu, ezta? Nahi baduzu, zeintzan gaia, otorazuk. Kronolog. Bale. Bai. Naturaren eraldaketak, komentatzeko tresna edo? Zerbitzu bat, kronolog. Sartuko naiz honetan ere, entzule eta ikusleen baimenarekin. Daukago albistea, kronolog, naturaren aldaketa elkarlanean dokumentatzeko proiektua. Zer nahi du, webgunean bertan sartuko gara.
esploratu kronologak. Begira. Bueno, hementxe etorriko da mapa, eta ikusten duguna da, mundu mapa bada, baina Europan Puntutxo beltz batzukin. 5-6 puntu daude. Aiene, Ondo. bai, ez da zer. Baina estatu batuetakoak dira. Vale. Eta dira puntu batzuk, hemen argazki batzuk agertu dira, adibidez, baur ezegune bat edo nunbaiten, eta sartzen da gara horretara, badaude argazki mordo bat, ezegune horretan toki jakin batetin ateratzeko, baina ikusten ari gara, halako diapo pase bat bezala, urtaro desberdinak, eta ez bakarrik urtaroak dokumentatzeko, balio du baita ere, ikusteko degradazioa, baldin badago, beste puntu batzuetan... Egazien immigrazioa. Hori da, beste puntu batzuetan espezie inbaditzaileak detektatu dituzte, eta bera aurrera di joan flora inbaditzaile hori edo ez. Zurte bat gertatu ondoren ere berreskuraketa ere dokumentatzen nahi dira. Eta nola egiten da hau? Estatu batuetan, hainbat erakunde elkarri dira, eta proposatzen baduzu toki bat egiteko, kartel bat ematen dizute. Lurrean, tinko jartzeko kartel bat instrukzioekin. Eta orduan, ara, dijoan bisitariak irakurtzen duta, atara ezazu hemendik argazki bat, jarri eta kartelaren gainean kamera edo telefonoa, eta bidali helbide honetara. Eta 600 kartel olako edo 600 puntu egin dira, eta 3 urtean 100.000 argazki sortu dira. Hau da, ez dauka parke zainak jun beharrik, astero atatzeko argazkiak, baizik eta bisitariek edo bertara egiten dute, jakin gabe ere existitzen dela hau, ikuste dute kartela, eta jarri zaite hemen, eta zazu argazki bat, eta bidali e-posta, orduan argazkietan informazioa ere egoten da gaur egunean, ez bakarren da noiz jasotzen duzu, baizik eta metadatuak eta lokitzen ditu argazkian, eta horrela ari dira osatzen, eta oso ideia ona da. Mapara itzulita, ikusi ditut puntu batzuk, Europan, kontua da, egin daiteke, egin dezakegu, eskatu dezakegu guk Euskal Herrian puntu batean, enago oso seguru. Koordinaketa lanak. Kartelak eta ematen dituztenak dira, estatu batuetan, Parke Nazionalen erakundea bera da, zuk ezin duzu jarri, nik uste dut naturgune batera, ezegune batera joan, eta han jarri zure errebindikazioa, edo atara argazkiak hemen eta bializkiazu, postaz. Nolako babes ofiziala behar du delako gunearena edo agintaritzaren baimenen bat eta zigilu bat. Orduan, olakoren bat sortu daiteke Euskal Herrian, pues ez dakit, kolaboratu beharko lukete hemengo erakundeek ere. Hori da. Edo beste bat sortu hemen. Bai, eta hemen Urdaibaiko biosferako erreserban, ez dakit, alako kartelak jartzekotan gauden, edo museoak egitekota. Bueno, hori da, aipatzen dut hau, ze albisteare agertu da aste honetan, erabiltzaile batek kargatutakoa, Espainiako SEO BirdLife ornitologia elkartea handienak, sinadura bilketa egiten nahi dela, ez da din egin Guggenheim Museoaren bigarren eraikin edo gune bizkaitarra Urdaibaiko biosferaren lurretan. Bueno, pues hauxe komentatzeko. Orduan, kronolog, hemen implantatzea zaila ikusten dut, akaso bai paraleloan beste zerbait egitea. Hori da, antzekoa edo proiektu paralelo bat. Bai, baina beti ere, erakunde kolaboratu behar dute. Claro. Gune bakoitzean jartzen bada, ez vandalizatzeko, edo ez parke zainak ez dezan kendu, ofizialtasun minimoak behar. Hauxe, beste albistetxo bat, aste honetan sartu duguna. Hori da, eta bagoaz, mapak alde batera utzi dita. Bai, zertara dugu. Ghibli eta Miyazaki, euskaraz. Bai, bueno. Zuek titulatu duzue euskara aukera extra ofizialak. Bai, Ghibli eta Miyazaki, zer dira termino hauek, batzuei ezagunak egingo zaizkie, dira nere iritziz, marrazki bizidunetako produkzio
txukunenetakoak egin direnak azkenengo hamarkadetan. Mhm. Ghibli da estudioa, etxe japoniarra, ekoiztetxea. Bai. Bertako zuzendari nagusia da Hayao Miyazaki, Mhm. baina, bueno, bere semeak ere ja, nagusi dago, igaz jaso zuen Donostia sarietako bat, uste dut, edo omenaldi bat jaso zuen zinemaldian behintzat, bere semeak ere egin ditu, eta beste artista batzuek ere egin dituzte. Eta filma egatik da ezaguna, baina Hayao Bai. Miyazaki hasi zan, hemen zaharrontzako ezagunak zaizkigun Heidi eta Marko Bezalako marrazki. marrazki biziunetako arte zuzendaritzan eta marrazkian eta estilo japoniar hori hor dago, ez? Kontua da, orain Ghiblik 40 urte bete direla bere lehen film luzea, Nausika izenekoa estrenatu zela, eta etorri da berriz aretoetara, erderaz. Vale. Eta azkenengo estrenaldiare erderaz. Egin diran estrenaldi guztiak bezala. Eta eskaera batzuk egon dira, pantailak euskaraz ekimenak egin du, berrian nire artikulu bat ikusi genuen Gaizka Izagirre zinema kritikariak sinatuta, eta, bueno, pentsatu nuen, errepaso pixkat egitea, ze Ghibli euskaraz kontsumitu daiteke. Begira. Extraofizialki, hau da, modu pirata xamarrean. Eta bi aukera daude, bata da, azpititulak euskaraz, hor daude hainbat pelikula azpidatziak euskaraz daude, lortzen baduzu filma nunbaitetik eta azpidatzia batu, pelikula euskaraz azpidatzekin ikusi daiteke. Vale, bueno. Umentzat, 11 urtetik aurrera eta hasten dira irakurtzen, jasateagatik, eta bestela, politak dira, ezer entenditu gabe ere japonieraz jarraitzeko modukoa direla. Eta beste batzuk bikoiztuta ere badaude, eta horiek daude Euskal Encoding zen. Vale, ados. Ekimen bada, bere garaian argia saria jaso zuen, interneteko argia saria, eta hor ere, bueno, sustatuko artikuloan zerrenda bikoitza daukagu. Azpidatzietarako hauek, eta pelikula jaisteko, ze Euskal Encoding zetik ere, kunbertzara gara, eta tutakar. Eta, bueno, muestra bat, eta konpromisoan jarriko dugu, orain, segure irratia, pirateo pizkat egin dugu. Baina, euskara kontsumitzeko ez dago beste biderik. Hori da, eta, bueno, japonira entzungo dugu, baina Twitchetik azpidatziak irakurriko dira. Utzi dazu, partekatzen. Gure zuzendarik zuzendu egin digu, anime esan behar da ala edo? Anime, zizan dut ba. Manga esan dut. Marrazki bizidunak? Bueno, marrazki bizidunak. Marrazki bizidunak, baina ez. Bueno, stop, mango diot. Beste gomendio bat, Porco Rosso? Porco Rosso ere, bai, nik ezagutzen ez dudan pelikula bat da, baina azkenaldi honetan ateratzen da lema politiko bihurtu da, ez da, uste dut, ez? Hobe txerria izan, fasista izan baino, ze hori esaten du Porco Rosso delako txerri gorriak, ez? Miyazakiren film horretan. Hori ere badago, Euskal Kodixek badauka Porco Rosso. Azpidaziak azpitituluak euskaraz dugunean, ez dago, baina bestean bai, eta zure gomendioz ere, hemendikan ere, gomendatzen dugu, noski. Bai, pixkate txibatu egin digu, Zuzendaria. Gaur lagun zaila izan dugu. Vale, bueno. Mila esker, alaxe amaituko dugu saioa, gomendio hauekin, eta hurrengora arte, Luisio. Bueltara arte. Bueno, datorren astean, aurratu ezaguna, asteazkenez egingo dugu gauza hau, eta gero, ja nola uztailaren 25ean hasten den abuztua, porrakatuko ditugu. Mila esker, ondo izan. Agur. Agur.